Bigarren fasera igaro da gaur Aiaraldea, eta hainbat aldaketa ekarri ditu horrek eskualdera. Kalean ibiltzeko ordu tarteak bertan bera geratu dira. Hala ere, 70 urtetik gorako herritarrek 2 ordu tarte izango dituzte jarduera fisikoa egiteko, goizeko 10:00-etatik 12:00-etara eta arratsaldeko 7:00-etatik 8:00-etara. Gainontzeko herritarrei eskatu zaie 3 ordu horietan ez ateratzeko. Beste aldaketa nabarmen bat tabernetan eman da. Establezimenduen barruan zerbitzatzeko aukera ireki bait da. Edukieraren 50% soilik beteta beti ere. Gauzak hala, terraza handirik ez duten negozio askok gaur ireki dituzte ateak. Saltoki txiki guztiek ere ireki dezakete. Horrez gain, etxeetan biltzeko aukera ere egongo da, 15 lagun gehienez. Elkarte gastronomikoak ere ireki halko dira, espazioen erdia okupatuta gehien jota. Ezkontzak ere egin halko dira, toki publiko zein pribatuetan, eta beilatokiak ere berriz ireki dira. Horrez gain, nagusi egoitzetan bizitak baimentzeari ekingo diote. Kirol azpiegitura estaliak eta igerilekoak ere ireki halko dira hemendik aurrera.